eragin on bat, komillasen artean, izan dela, pues, nik uste gazteria bukatu dela kokotoraino, eta hasi dela pizka bat, mugimendu pizka bat antitodo bat, eta denarekin apurtu nahian, pues, hainbat proiektu garatzen. Eta horren artean, jai eredua astintzen dituzten proiektuak aurrera eramaten, eta hoien artean, teknoarekin zerikusia dutenak. Pandemia aipatu duzue, Galder eta Adriana, ez dakit, pandemia aurretik jada oraingo loraldi honen lehendabiziko zantzuak ikusi zitezkeen edo pandemia izan denera bat guztia lertarazi duena? Ez, nik uste, lehen bazegoela ere bai ez, eta aukera bazegoela, nik uste igual espezializatuagoa zegoela, ez jende bereziagoak, raritos, ez dakit nola esan, baina igual jende horrek bazuela, baina zegoen sozializatua igual modu normal batean. Eta nik uste pandemiak ekarri duela sozializazioa, eta Euskal Herrian ere nik uste dute hor garai batean egon dela, apurketa garai bat talde berriak, musika berriak, chill mafiatik hasi eta 5.000 gauza nola apurtu den orain arte estandarra zen bi gitarra, bajo eta bateria taldeekin, eta musika horrekin nola apurtu den, eta horrek ekarri duena, gainera euskaraz eta Euskal Herrian egina, Euskal Herriko nolabaiteko espazio kulturalean, ez beste batzuen ispiluan begiratzen, baizik eta gurea, eta orduan ikuste kontestu horretan guztion orain ari direla gauza oso politak sortzen. Gustatu zait, egin duzun konparaketa hori, betiko formato, ez? Musika talde baten betiko formato ohiko hori, izan bajo, bateria, gitarra eta abeslariarena, musikaren eremuan bezalaxe, Adriana, jai egiteko ereduan ere, izan da aldaketa hori hautsi da, betiko klitxe horrekin? Nik uste dut baietz. Nik uste dut oraingo gazteria eta argi dago aurreko aitzindari batzuen esker, baina ikusi dugula, protagonismoa beti zegoela gizon ziseteroetan, eta ikusi dugula aski dela ja, badela garaia gure espazioak hartzeko, ere bai, euskalduna izateko beste modu bat ere bai aldarrikatzeko, ez dela bakarrik trikitisa, gustatzen zaigu trikitisa, baina agian aldugu teknobase bat jarri trikitisan, eta ere bai, maravilloso, ez? Orduan, hori da, nik uste dut aldaketa garaiak direla, eta ja nekatuta gaundela aurreko jai ereduarekin. Eta horrelako ideiak buruan zebiltzkien jendearen elkargune izan liteke eta lagundu dezake horrelako jendea ere hurbiltzen harrika bezalako kolektibo batek, Galder? Nik uste baiet, nik uste gainera gauza politenetako bat lortu duguna Gasteizen, igual hasieran hasi ginenean jaiarekin orain dela urte bete, hurbildu zitzaigun jendea izan zen igual gertuko jendea, ez eta ezagutzen gintuelako etortzen zena, baina denborarekin lortu duguna da hori, topaleku bat olako jendearentzat eta komunitate txiki bat sortu, eta hori oso... Barkatu. Eta gero bestetik ere bai, ikusi dugu zegoela jende pilo bat gauzak egiten, baina ez genuen elkar ezagutzen, eta zegoen jende pilo bat egiten gauza ezberdinak, bakoitza bere herrian edo bere gauzarekin, baina ez hain sozializatuak, eta batean harrikan flipatu dugu, nik bigarren edo hirugarren saioan esaten duen, baina jende hau nor da, nondik ateratzen zarete, guk nahi genuen hau egin, baina ez hain azkar, ez genekien hainbeste jende zegoela, hori askatasunaren inguruan, fetitzen inguruan, beste disidentzia, hainbat disidentzia batzuen inguruan, hainbeste lan egiten eta hainbeste bizitzen, eta bai hori bihurtu da. Ari gara harrika kolektiboa aipatzen, baina horrelakotan beti egiten den galdera egin behar dizuegu. Aipatu duzue jaiak egiten duela urtebete inguru hasi zinetela, baina jaiok horiek egiten hasi horretik izango zenez nolabaiteko, ez dakit, antolamendu edo elkargune moduko bat. Harrika konten duzue, nondik sortu zen? Gauza ezberdina daude hor mai gainean, orain dela urte ingo ditu irailean, egin genuen festival txiki bat Gasteiz ondoan, Harrikada izenekoa izan zena, eta ni garai hartan Berlinen bizi nintzen, eta orduan egin genuen hango eta Euskal Herriko DJekin topaun moduko festival txiki bat, antikomertziala, eta egin genuen. Eta historia da hor motibatu ginela gauzak egiten jarraitzeko, eta gero etorri zitzaigun pandemia. Orduan festivalaren kontua eten zen, eta ni tartean ere bueltatu nintzen Gasteizera bizitzera, eta gogoan eugan ere bai, nola egin genezaken beste zerbait ez bakarrik festival bat urte hemen, baizik eta kontinuitate batekin zerbait antolatu. Eta hor juntatu gara jende talde bat, ideia ezberdinak, eta hor sortu dugu
zopa hori, ez da nola esaten. Esan liteke beraz, Galder neurri batean zuk ekarri zenuela Berlindik lehendabiziko txispa hori? Enuke esango, nik uste, ni etorri nintzen ni gainera banaiz, oso fanatikoa, gauza batekin motibatzen naizenean, erakutsi behar dizuet, ekarri behar dizuet, eta nik uste hori gertatu zitzai dela, ez, como, hau ekarri behar dugu, lako giro hauek sortu behar dituguan. Gero bestetik barkatu, baina honei nuen esan, beti konparatzen gaituzte ez, Berlin, eta normala da, zentazkenean da igual, ere bai izan da gure inspirazioa edo, baina, azkenean hemen sortzen ari dena, nahiz da inspirazioa Berlin izan, bada zerbait bertakoa, hemengoa, nahi dugula zerbait ezberdina izatea, egiazki undergrounda dela, zenta ja Berlinen ja da maravilloso, baina super sozializatua, super normala, modan dagoena, eta egiazki hemen datorrena harrikara, ari da zerbaitekin apurtzen, ez dut esaten Berlinen ez, baina hemen hori, ez dugula Berlin bezala izan nahi, ez? Hori esaten du gure egoiliarra, ez esaten da? Den sudo DJ-a esan zuena urreko batean, entrevista batean, elkarrizketa batean, ez dugula Berlingo eszena bat sortu nahi dugu sortu gure estena ez, eta, simaz, apunte hori egiteko. Bai, ondo dago, azkenean abia puntu bat izatea ondo dago ez, nondik abiatu, baina gero ja, eraikitzen den hori, hemen bertan sortua da. Hori da. Pandemia, aipatu duzue, lehenago ere, zu Galder aipatu duzu nolabait ere pandemia aurretik jada, bazegoela harrika da, jaialdi hartan oinarritutako, harrika edo elkarte edo kolektibo hau, ez dakit pandemiaren kasuan, askotan entzun izan dugu gelditze horrek, balio izan duela gauzak pentsatzeko, hausnartzeko, hobeto antolatzeko, lehen aipatu Adrianak, pandemiaren ostean nabaritu duzuela gazte, jada orain arteko moldeekin hausteko izugarrizko gogoaztutela, ez dakit, harrikaren kasuan, pandemia aro honek balio izan du, hausnarketa horiek egiteko? Bai, nik uste, gainera, igual dago faktore bat, pandemia garaietan zenbat jai ilegal antolatu diren jendearen etxe, lokal eta espazio guztietan, ez? Eta zenbat jende juntatu garen etxeetan, eta zenbat hori ez, azkenean etxean egon, eta norbaitek hartzen zuen bere musika entzuten bi egun edo dena delakoa, etxean hor ganberroa egiten, eta bueno, guk ere, aukerak euki genituen ere bai, hori lokaletan jendearekin juntatu, eta bueno, momentu hortan ere bai beharra genuen, ez, ezin zer egin, ez dut ez hasieran esaten, horrerago egon zirenean tabernak itxita, eta horrela, ze behar genuen sozializatzeko, eta estimulo positiboak sortzeko, eta azkenean juergak ematen du estimulo positibo bat baldin eta ondo egiten bada, eta nik uste hor pandemia garaian sortu dela espazio hori ez, auto sortu behar ditugu guk, inork ez digu juerga ematen, inork ez digu kultura jartzen, goazen gu jartzera, ez, eta nik uste hortik ere asko jandugula guk ere bai, kolektibo bezala. Errebeldia puntu hori ere bai, ez? Osa... Aipatu dugu, harrika kolektiboaren sorkuntza edo nondik datorren, nondik etorri den, eta orain, pixka bat, harrika jaialdi horien inguruan kontatu liteken arte behintzat, gustatuko litzaiguke harrika jaialdi bat nolakoa izaten den zuek kontatzea? Bueno, horretarako nik uste dut etorri behar zaretela, baina... azkenean guk nahi genuena sortu da libre sentitzeko gune bat, bale? Normalean ari naiz esaten, baina gizon ziseteroak agian ez dute hainbeste arazorik espazio horiek aurkitzeko, baina bai ikuste genuen, bai emakumeok, bai pertsona queerrek ez dutela aurkitzen espazio hori edo, ez? Orduan, lehenengo gauza horri lotuta, aniztasun asko aurkituko duzu, bai? Aurkituko dituzu outfit eta arropa eta jende oso ezberdina, hori hasteko. Gero nik uste dut bai flipatuko duzula baldin bazara hori emakumea edo queerra giroarekin, ez? Lehenengo filak beti gaudela komunitateko jendea ari dela zaintzen pilo bat, ez? Oso komunitate zentzu hori. Eta, bueno, hori aniztasuna, nik uste dut hori, ez? Eta jendea teknoa tope. Giroa, ere bai, nik esango nuke, ze zaintza kolektiboa, ez? Normalan diskoteka batera sartzen zarenean, diskoteka edo garito, jendean mozkor dago, eta bakoitza doa bere bolara, ez? Eta ligatu nahian batekin, edo mozkortu. Eta hemen nik harrikan ikusten duena bai dagoela talde sentsazio bat, en plan, dako hau guazen gozatzera elkarrekin, eta guazen zaintzera. Ikusiko dituzu ere bai, gizon desubikatu batzuk atzean, beti, ez? Sartzen direla eta ez dakitela oso ondo zer egin. En plan, o cielos, ez? Hola,
Bizkarra eta Ipurdia hormaren kontra jartzen, hori oso graziosoa da, beti daude horrelakoak. Eta oso ondo zen, eta beti joaten dira, gero azkenean ikusten dute ez dela berlekoa, baina hori ere bai ikus dezakez parrika. Zuen sare sozialetan, zuen Instagram perfilean esate baterako badituzue, nolabait ere jai hoiei begirako eta zuen filosofia edo komentatzen duten arau moduko batzuk eta ez da hor, aipatzen zenuena, gizon ziseteroi ohar bat ere bidaltzen zaira hasieratik, nahi duen guztiak sartu daitekela, baina garbi izan dezala ez dela festaren erdigune, ez dela festaren zentroa izango. Hori da, bai, eske azkenean ikusten genuen hori izan zen, uste dut 6 hilabete pasa ondoren edo jarri genuen arau bat, zenta ikusten genuen hasierako giroa zela perfecto, maravilloso, mundu guztiak errespetatzen zuen. Eta gero adibidez, tabernak izten zituztenean, etortzen ziren gizonak eta berehala hartzen zuten espazioa, ez? Osea, pues eske horrela da gure hezkuntza edo, osea, eske horrela irakatsi digute. Orduan esan genuen jo momentuz, horrela geratuko da, zenta bestela beti ere, pues hori, atzean geratzen gara eta ez da helburua. Eta horretarako, bueno, ez dakit igual ari naiz aurreratzen, baina badugu hori talde bat deitzen dela zaintza taldea, garela pues emakume talde bat eramaten dugula hori berazalete besoko dizdiratxu bat festetan, eta bermatzen dugu, pizka bat arauak betetze hori, giroa ondo egotea, bueno, argi dago erasoren bat egongo balitz, bertan egoteko, eta gehien bat zaintza hori bermatzeko, ez? Eta egia da, hasieran ginela, pues hori, bakarrik gure talde motorra edola, baina olain zaintza talde sentsazio hori pasatu gein dela, pues, komunitate guztiari, eta naizta besokoa ez eraman, araboie guztiak bete arazten ditugula denon artean. Eta, bueno, hori da victoria, ez? Osea, zerbait oso ondo egin duguna, egin dela, orokorrean. Sarea zabaltze hori ez da galder, lortzen ari zareten hori, sarea zabalagoa izatea, eta lehen Adrianak esan duen bezala talde motor justu edo txiki baten esku edo ardurapean zegoen lan, orain kolektiboagoa edo saretuagoa izatea. Zalantzari gabe, eta hori adibidez jaia esango genuke igual nolabait ezarri dela, ez? Eta funtzionatzen ari dela, eta orain bertan gure asmorik handiena 2023 edo jarretzen dugun denborarako da, hori, sareak lotu, bai beste kolektibo batzuekin, bai zentratu gauzak egiten dituen jendearekin, ez, eta nola lotu dezakegu harrika horrekin, eta proiektuak aurrera eraman horretan gabiltza orain bertan, hori da asmoa. Teknoa da beste ardatzetako bat, ezta? Tekno musika eta zuei egindako beste elkarrizketaren batean ere irakurri dugu, tekno musikak badituela, ez? Elementu batzuk horrela festarako eta hainbat, ez dakit, balore modura esan ditzakegunak, baina teknoaren berezeki egiten duzue azpimarra. Bai, bueno, eta niretzako ni musika maite dut, ez? Eta ja daramazkit urteak ere bai mundu honetan lanean musika honekin, eta nik uste ere bai sortzen duela giro berezi bat, ez? Jendea talde egoera hori, baina bueno, azkenean zuzeneko musika bezala, ez? Kontzertu bat ikusten duzunean ez da berdina playlista jartzen dizun DJ bat, edo hor pintxatzen ari den eta musika sortzen ari den beste pertsona bat eukitzea, ez? Eta guretzako ere bai ikusten genuen azkenean teknoa adibidez Euskal Herrian pizkat aztertuta azkenengo urte hauetan, gizontxo asko daude egin dutenak eta izan dutenak musika horren eurazien, ez? 4-5 eta euren artean jandute pastela Euskal Herrian eta bazegoela horre aukera eta orain ari da, ez? Berriro pandemiaren ostean ari dira sortzen leku guztietan jende oso gaztea ideia askorekin, ere bai, gainean ikusten da, trebe direla, eta daukatela kriston, eman dute denbora pilo bat jendea entzuten, eta orduan daukate musika egiteko eta musika pintxatzeko jarrera superberezi bat eta superguapo bat, eta orduan hor nahi genion espazio eman harrikarekin, horregatik teknoa. Aipatu duzuet, jaialdietan, DJ egoiliarrak badituzuela, baina gero kanpotik ere, atzerritik ere saiatzen zarete jaialdeitara DJak ekartzen, hori ere bada nolabait sarea sortzeko beste modu bat? Bai, joan gara pizka bat aldatzen, hasieratik ere bai saiatu ginen gehiago inguruko DJak,
Eta oraintxe bertan bai, ari garela pizkat proiekzio bai Espainia mailan edo bai nazioarteko DJekin ere bai pizka bat harremanak egiten. Eta azkenengo hilabetetan eduki dugu aukera superpolita abenduan etorri zen Estela Boersma Berlinen bizi den neska bat, urtarrian eduki dugu Metaraf ere bai italiarra bera, baina bueno, Berlinen bizi den DJ eta produktore ikaragarri bat eta bueno, horretan gaude oraintxe bertan. Egin dituzuen jaialdiak, ez dakit guztia, baina asko bintzat Jimmy Jazzen egin dituzuela uste dut, Gasteizen bertan, baina hor irakurri dut, hor azaldu behar diguzio, jaialdiak kalera ateratzen ere saiatu zaretela, ez da hor Aldezarrean, Txapelarri tabernaren inguruan edo, ez dakit, horrelako jaialdi bat ez dirudien oso iluna izan behar duela leku itxi baten egin behar dena, kalera ateratzea erakoan, akaso pentsatzen dut, normalena zuentzat izango zela, inguruan zegoen jendea nola erreakzionatu zuen? Oso esperimentu, bai. Bueno, egia da Gasteizen ja ezagutzen gaituztela, orduan tampoco esan zuten buen hemen daude hauek. Beste zumbatu hauek, ez da? Hori da, pues así. Bai, egin genuen hori Zarrazarro festen barnean, ez, gitarauaren barnean, eta egia esan, oso sorpresa atsegina izan zela, egin genuen kantoian, orduan. Akojonatuta geunden. Bai, akojonatuta geunden. Oso ondo atera zen. Gainera, nik uste dut, kalera ateratzearen eta batzutan gertatzen da, pues, ez ezaguna dena, pizkat beldurre ematen duela, ez, eta ezin dira argazkiak atera, joan margara harrikara, eta agertu behar dira, con el látigo, poko mas, ez ezakizte pentsatzen duen jendeak, eta hor jartzea kalean, ikustea, ez, zegiroa sortzen zen, zenbat jende etortzen zen, gure kolektibotik, eta jende berria. Gero jende asko animatu zen, egin genuen kalean, eta gero ja Jimmy Jazzera joan ginen gauean. Eta nik uste dut, izan dela, ia jaialdirik politena. Egia da zuela hor turistaren bat, pues flipatuko zuela, esango zuen, Gasteiz, Berlin sekea korto, pasatuko ziren hortik. Eta flipatuko zuten, baina oso ondo atera zen. Hori ere bada alduntzearik eta handi bat, ez da? Helen esan dugu lurrazpiti burua ateratzearena, baina hori ja burua gorputza hankak eta dena ateratzea total bezala da. Hori da adibidez, konturatzen ari garena alduntze erreminta bat izan dela harrika, emakumeontzat batez ere, geroz eta gehiago joan jaialdi hauetara, nik uste dut jendea geroz eta gehiago animatzen dela den bezala ezakit janzteko edo adierazteko, eta gainera ez bakarrik harrikan. Gero ari gara ikusten, aldaketa txikiak, baina aldaketak ja orokorrean gau normal batean, osea, que bai, alduntzeko erremita seguro. Eta ikusten dugu, bai ez, egun horretan kalera atera eta makillatuta atera, eta atera ere bai gustatzen zaizun arroparekin, eta, osea, nahi genuen esperimentu hori egin ez, nola, eta oso polita izan zen, gero txosnetan errepikatu genuen ere bai, txosnetako egun batean ez nazakorratzen segunetan izan zen, baina egin genuen berriro... Bederatzi. Aizu, aipatu duzu Jimmy Jazzetik kanpo ere noski, eta horre jendearen, ez dakit, flipatze puntu hortan nola ibilizareten, baina kaso aitortza bat ere egin bartzaio Jimmy Jazzi, ez? Aipatu duzuzuk, Adriana, anistasuna, esango nuke Euskal Herrian dagoen aretorik anitzena ez bada, anitzenetakoa badala Jimmy Jazz, ez? Zenbat gauza hain ezberdin, hain rollo ezberdinetakoa gerta daitezken areto horretan, ez? Zalantzari gabe, eta gaude inoiz baino eskertuago horrelako zumbao batzuei eman zigutelako aukera horrelako proiektu bat egiten hasteagatik, eta gainera igual hasieran ez ginen kapazak ere bai definitzeko zer zen nahi genuena, ez? Osea, gu bai nituen balore batzuk hor, eta bueno, zer gertatuko da, ez dakigu, funtzionatuko du diruz, ez dakigu, torriko da jendea, ez dakigu, eta aukera ematea, eta gu hor babestea, eta bueno, urte bete dara magula hor, eta super eskertuta gaude. Eta esan digutela baietz gauza guzti. Osea, goiaten ginen, en plan, bueno, proposatu behar dugu hau, eta beti bai. Orduan, bai, hori... Hornik badut ezagun bat esaten duena, horrelako ideia eroekin norbait joaten zaizunean, importantea dela parean ere beste ero bat bilatzea, horrelako idei baiezko esateko. Zalantzari gabe. Ero batzuk gaude. Hori igual, problematiko izan ditek ere baiez, porque eroa, gero gora doa guztia da ez dakit oso nora baitzen. Harrikan. Bueno, ari gara esaten, ja urte bete badara mazuela jaialdiekin, urrengoa okerrezpanago txailaren 10ean. Hoxe, datorren astean. Saldu zazue burua, venga. Hori datorren asteko ostiralean, eta gainera hori polita izango ere bai, datoz, gure artista residente bat daukagu Bilatek, gero dator neska bat Burgosetik, Nerin, eta Budapestetik Paralitz, beste artista bat, eta bueno, hori
hori. Animatu. Adrianak esan duen bezala, ez gaudetan okor biluzik eta kateekin eta jendea... Batzuk bai. Bai, baina ez dela hori, jendea... Gustatzen izitzei dena zan, bai, kateak zeudela eta kateak badaude, bai. Baina bueno, askapenerako kateak daude. Bai, baina gero badago... Kateak apurtzeko kateak. Bai. Eta... Ez dakit, harrika kolektiboaren inguruan gehiago jakinei duenak, esan dugu honena, jaialdira joatea, ezta? Baina zuen inguruan gehiago jakinei duenak, ez dakit, baduzuen elkarte bezala biltzeko iturarik, edo egoitzaren bat, edo... Ez daukagu, azkenean gutxi batzu gara eta gelditzen gara aldugun bezala, baina norbaitek gogoa baldin badu eta gogoetak partekatu edo idea partekatu, guk Instagrama zabali daukagu ere bai jendeak idazteko, eta pospozik norbaitek ideiaren bat baldin badauka proiektuak elkarrekin egiteko, superpozik gaude, oraintxe bertan ere bai ezagutu ditugu Gasteizen enredadera proiektuarekin hasi diren neska batzuk egiten dutena shibari teknika japonesa lotzeko, olako gauza super guapoak, eta ari gara ere bai eurekin orain lanean, eta horrelako jendea, pospozik gaudela gauzak elkarrekin egiteko eta zabalik. Bai, bestetik ere bai orain zaintza taldeak, ari gara gaueko protokolo berri batean lanean, eta horretan ere bai aportazio guztiak ongi etorriak, zenta gauza bat da guk ikusten duguna, eta gero seguro jende asko baduela zerbait esateko, gu beti pozik. Galder Beramendi eta Adriana Urmeneta harrika kolektiboko kideak, mila esker gaurkoan bigarren kafera horbiltzeagatik, esan diguzue, Otsailaren 10 dela hurrengoa, entzulek beraz, hortxe daukate gonbidapena, eta hemendik aurrera ere, gertutik jarraituko dugu zuen bidea. Eskerrik asko. Mila esker zuei. Eskerrik asko. Arratsaleko 5 eta 2 minutu oraintxe, atzerapen puntxu batekin, baina bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara, Egoi Belategi lankidearekin azken ordukoaren bila. Egoi Belategi, arratsaldeon. Baita zuei ere, arratsaldeko ordu honetan 3 kontu ditugu nabarmentzeko. Lehena, Zaldibar argitu plataformak ekitaldi bat antolatu duela Otsailaren 5erako Zaldibarko eitza gauzoan. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzunkizun guztiak argitzeko eskatuko dute. Gogoraraziko dugu Luizi gertakari horri tiraka 2 auzi zabaldu zirela, bata itxi egin zen 2021 batean fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bestea ordea ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa da, Durangoko lehen instrukzioko auzitegiaren eskutan dago eta zenbait pauso eman dira bertan azkenaldian. Izan ere, azaroan jakinarazi zenez, Lakuako 3 ingurumen teknikari ikertzen ari da ustezko zuhurtzagabekeriazko prebarikazio delituagatik. Bestalde, esatea eta baita ingurumenera begira, Zubietako erraustegian joan zen uztailean izan zen isuria ingurumenaren aurkako delitua den argitzeko aurretiazko eginbideak ireki dituela, Donostiako epaitegi batek Gurasos plataformak jakitera eman duenez. Hain zuzen ere, plataformak jakinarazi duenez, isuri horietan pertsonen osasunerako eta ekosistemaren orekarako arriskutsuak izan daitezken substantziak kutsatzaileak daude eta horien jatorria erraustegiaren jardunean legoke. Hori ikertzeko eginbideak dira hain zuzen ere Donostiako epaitegiak hasi dituenak. Eta lan arloan itxiko dugu azkar batean esanez, Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek batzarrera eramango dutela Lakuako gobernuak Bizkaiko metalaren hitzarmenaren baitako negoziazioan egindako proposamena. Gehiengo sindikala duten 3 sindikatuek ez dute atzera pausorik sumatu azken eskaintza horretan, Elak bere aldetik ez dela nahikoa berretsi du eta FEBEN patronalak bere gobernu organoen esku utziko du aipatu proposamena. Errepidetara begira, esatea lasai ditugula hala dio trafiko zuzendaritzak, beraz hauxe dena momentuz, gu 6etan informazio gehiagorekin informazioaren ariaren 3. edizioan, eta oraintxe bertan, bigarren kaferekin uzten zaituztegu, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, esan da bezala azken orduko hau, arratsaldeko 6 aurrera, informazio gehiago, hemen Naiz Irratian eta guk aurrera egingo dugu, beste egitasmo zinez interesgarri eta garrantzitsu bat ezagutzeko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Eta esan da bezala, goaz aurrera, baina hemen ere topatu behar dugu, egoki den musika eta gure hurrengo gonbidatuarentzat gustokoa izango dena. Ez da beti erresa izaten da batutan hobi izaten da galdetzea.
Migrazioa, batzuetan migrazio mugimendua. Pertsona bat jaio edo bizi den herrialde edo lurraldea utzi eta beste leku batera aldi luze baterako joatea da. Han bere bizimodua hobetzeko asmoarekin gehienetan, baina normalean hala izatea alda. Bizi hobe bat topatzen dute migratzaileek edo esiak, arresiak eta muga besterik ez dituzte izaten. Me gusta de vez en cuando perderme en un bordoneo, porque bordoneando veo que ni yo mismo me mando. Las cuerdas van ordenando los rumbos del pensamiento, y en el trotecito lento de una milonga campera va saliendo campo afuera lo mejor. Ez dira muga fisikoak bakarrik izaten haien bidea eteten dutenak. Gizakiok bata bestei ezarritakoak ere topatzen dituzte, edota laguntza faltak. Baina badira voluntario asko, haien egitekoak utzi eta tarte batez bada ere, laguntza behar duten horiengana joaten direnak. Aldutena egitera bintzat. Ninguno debe pensar que vengo en son de revancha. No es mi culpa si en la cancha tengo... Askotan entzuten dira Aita Mariontzia, Zaporeak eta Sosarrazakeria beste hainbat elkarteren artean. Bakoitzak bere aldetik egiten du lana eta horietako batean voluntario hasi zen gaurko gonbidatua. Zaporeak elkarteak Lesbosen ortuorduak ematen ditu egunero eta bertara joatea erabaki zuen. Beranduago Kairos proiektuaren parte izatera pasatu zen eta gaur egun proiektuaren koordinatzailea da Malen Garmendia Gomez. Arratsaldeon eta ongi etorri Malen. Aixo, arratsaldeon. Pixka bat hori hasierara joatearren, lehenik eta behin Zaporeak ezagutu zenuen eta beraiekin parte hartzea erabaki zenuen, nola izan zen prozesu hori? Bai, bueno, ni beti egia esan ikasketa bukatu nituenetik, banauka nolako ezin egona ez, injustiziak ikusten ditun nire ingurunean, batez ere Irunen ezia naizelako eta hori bada askorentzako muga ez. Eta injustizia horreien aurrean nik argi naukan zerbait egitekoa banuela ez, eta ardura ere nolabait banuela gizabanako bezala. Eta hortaz, Zaporeak ezagutu nuen, koordinatzaile bila zebiltzan, eta ara joan nintzen Lesbosera, han pasa ditut 3 urte. 2018an juntzinen ez banago oker, koordinatzaile moduan, eta nolakoa izan zen esperientzia guzti hori zer ikusten da bertan? Oso zaila da deskribitzea ze ikusten den, azken finean ikusten dena da injustizia puri-purian, ez? Ikusten dena da espazio bat nola politikek eragin zuzena duten pertsonengan, ez? Ikusten dituzuna da pertsonak sufritzen, asilo prozesuan nolabait, baina ze egoeretan igaro behar duten asiloa esperoan egoteko denbora hori da zatalena ikusteko. Hortaz, ikusten duzuna da jendea desesperatua, jendea ezerezean zain eta haserre eta triste. Eta nolakoa izaten da Lesbosera iristen den errefuxiatu baten prozesua, nola iristen da bertara, eta zer usu jarraitu behar ditu. Oso zaila da, ez dago formula zehatz bat, bakoitzak badauka bere historia, bakoitzak badauka bere bidea, baina egia da gehiengoak, edo, ni bertan lanean nengoenean, gehiengoa Siria eta Afganistanekoak ziren, eta beraien migrazio prozesua ez da bat ere erresa, ze askotan iruditzen zaigu, edo migrazio mugimendu bezala bakarrik ikusten ditugu txalupak, edo zukaita aipatutako Aita Mariren reskateak, eta bada noski koska handienetariko bat, ez, edo eta violentziak gehien sofritzen duten muga bietako bat, baina ez da bakarra. Lehen da bizi hainbat eta hainbat muga pasa behar dituzte, bada Turkiara sartzea ere, eta bertan igaro beharreko prozesu osoa dirua edukitzeko, edo eta estrategia egokia topatzeko Europako herrialdera iristeko. Orduan, gero behin iritsita ere ez, naiz eta badaukaten horrelako lehenengo arnas sakon hartzeko aukera iritsi gara,
baina egia da badagoela hor ezkutatutako violentzia, ez? Errefuxiatu kanpamentuetan sartzen dituzte, informazioa oso gutxirekin, eta ez dakite askotan zenen esku dagoen beraien etorkizuna. Hortaz, beraien ideia zaukaten Europako herrialde amestu hori bera dator. Eta berriz ere eraiki behar dute, egunerokotasunako gauzak egiten, egia da badaudela taldeak, ez? Beraiek bertan ere moldatzen direnak eta aurrera jarraitzen dutenak, bazken finean borrokatzeko beraien eskubideengatik. Eta, zaporeakekin bertan iristen diren errefuxiatuei otorduak ematea da helburua, ez? Helburu nagusia. Hori da, zaporeakin helburua da otorduak ematea ahalik eta pertsona gehienen, kanpamenduen dauden ahalik eta pertsona gehienei, eta hortan ari dira gaur egun ere. Eta gutxi gora bera, zenbati ematen zaie egunean, zenbaten gana iristen da? Ni han egona izenean behintzat, oso desberdina da etapa bakoitza, ez? Ez delako bakarrik zure esku erabaki hori, baizik eta autoridaden esku, posibilidaden esku, donazioen esku. Hortaz, uste dut, oraingontan badaudela 1500 ano ematen egunero. Eta, 2020 urtean Moriako kanpalekoa errezen, ez da? Zu bertan zinen nolakoa izan zen hori, zer izan zen hori? Bertan zuten pertsonentzako oso gogorra, ze azken finean daukazun gutxi hori ere, edo egin duzun espazio hori ere galdu egiten duzulako, ez? Eta bereiek ere nekatuak zetozen, non ezkero pandemia batetik zetozen, non bertako restrikzioak oso gogorrak ziren, eta ez zuten bereien beharrei erantzuten, ez? Orduan, horrek egin zuen estanda, guk askotan Moria ikusten genuenean, izatez 3000 pertsonentzako kanpamendua eta 20.000 pertsona baina gehiago egon dira bertan, ez? Eta esaten genuen, izbait egingo du estanda, eta ez zuen egiten, eta azken finean sutearekin ikusi zena da estanda egin zuela. Sistema horrek ez zuela funtzionatzen, eta bertan aplikatzen ari ziren politikek gutxiago ere. Hortaz, pertsonak kale egoeran gelditu ziren, jakin gabe nora joan. Errepidean okerrez banago gelditu ziren iskinetan, ez zitzaielako utzi hirietara iristen, ez? Hori da, berehala bertako autoridadeek blokeo ikaragarria egin zuten pertsonengan. Argi zaukatena da, ez zutela bertako edo Lesboseko erresidentekin topatzea nahi, ez? Orduan, zer erabaki zuten eta altzuten autoridade indar gehiena bertara atera zuten, errepideak itxi egin zituzten, eta pertsona hauek astebete baina gehiago egon ziren bertan, errepidean botata. Noizbait entzun izan dizut, Lesbosek agian bi aurpegi ditula, ez? Batzuentzat oso ederra den hori eta beste askorentzat egoera hau. Sute horrek ekarri zizuen Kairos erakundea sortzea problematika bat ikusi zenutelako bertan, ez da? Hori da, azken finean gu ere emakumeak gara eta ikusten dugu zaurgarriak diren momentuetan ere emakumeak violentzia asko jasaten dugula, ez? Eta hortaz, iruditzen zitzaigun garrantzitsua enfokea eta bisioa hortan jartzea. Emakumeekin hitz egitea, ikustea ea guk ere gure aldetik zer egin genezaken, beraiei espazio bat eskaintzeko, beraien beharrak identifikatzeko. Eta hortan hasi ginen, ez? Beraiekin lanean, komunitate bat sortzen, beraiei galdetzen eta beti kooperazioan beraien eskutatik, ez? Eta ikusi genuen, sutearekin behar zituztenak zirela, higiene produktuak, bai tanpoiak, bai txampuak, eta hortan hasi ginen, diru bilketak egiten, behar horiek asetu izateko. Eta, ze egoera bizi dute gaur egun emakume horiek, nola eragiten diete politika horiek beraiei? Azken finean, beraien gorputza gurutza, esaten dut, tragisatu dut, ez, barreneaino sartzen dira. Eta argi eta garbi ikusten da, emakume izatea horrelako egoeretan, benetan, ikusezina askotan bihurtzen dela, ez? Ikusten ditugu eta notiziak ikusten ditugunean gizonak argi dauzkagu bertan, eta baita ere notiziak interesa badaukatelako nolabait gizon gazte hori kriminalizatzeko, ez? Baina ez ditugu ikusten emakumeak, ez ditugu ikusten emakumeak eraman behar dituen eta jasatzen dituen familia zaintza guzti horiek, aur zaintza guzti horiek, eta garrantzitsua da batzuetan ikuspegia eta fokua hor jartzea. Horrelako egoeretan agian gainera, ziurrenik aurrak ere haien kargu izango dira, ez?
Hori da. Azken finean beraiek dira familia sostengatzen dutenak, bai hemen eta bai txoko guztietan. Eta hori garbi gelditzen da, gero ere ardura hori gain hartzerakoan eta nola egiten duten baita ere ze estrategiak dauzkaten bata bestea laguntzeko eta aurrera egiteko egoerari, ez? Guk azkenean Kairosetik saiatzen garena da espazio bat eskaintzen, estrategi honezkero beraiek badauzkaten estrategia horiek aurrera bidatzeko eta lanean jarraitzeko. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Lesbosen hasi zineten, baino Egiptora ere mugitu zarete, ez? Bai, hori da. Azken finean jatorri ezberdinetako emakumeak ezagutu ditugu eta bertan ere interesa piztu zaigu, ez? Ze gertatzen da jatorrizko herrialde hauetan eta ze violentzia sufritzen diran bertan emakume hau mugitzera bultzatzen dutenak. Eta, bueno, aurten ezagutu dugu, aurrek urtean ezagutu genuen proiektu hau Egipton sortu da, ez? Pixka bat Egiptora joan gara, behaketa prozesu bat egitera, ikusteko ze egoeretan bizian ere komunitatea sortu, galdetu, zaindu eta beti errespetuz jokatu, ez? Bertako kontekstuan, baina konturatu garena da, mutilazio genitala dela bertako egoera larrienetariko bat emakumearen violentzia pairatzen dutenak, ez? Gainera, Egipton dakidanez ez da legala ablazioa bera, beraz horrek eragingo du beste modu batzutetik egitea, ezta? Hori da, hala da. Azken finean, ilegal egiteak egiten duena da, pertsonek beste ez baduzu egin benetako lanketa bat, gizarte lanketa bat ulertzeko eta azaltzeko zergatik praktika hauek ezin diren egin, ez? Eta zenbat sufritzen duen batez ere kasu honetan neskatilak edo eta gazteak. Eta orduan argi ikusten dena da klandestinoan egiten dituztela horrelako praktikak. Eta horrek dakarrena da, infekzio handiagoak eta arrisku handiagoak emakumearentzako. Eta zein izaten da zuen, zein lan egin dezakezute, nola lagundu daiteke kasu horietan? Bueno, gure estrategia da, azken finean, argi daukagu guk kanpotar izan da, bertan nolabait aterrizatu dugula, baina ez dagoela nolabait gure esku errealitate hori aldatzea. Baina bai, nolabait, erramientak eta tresnak ematea pertsonei, nahi duten hoiei behintzat ez aldaketarako. Orduan, gure lanketa handiena gizon gazteengan da. Azken finean, beraiek daukatelako giltza, eraldaketa horretarako giltza, eta beraiek direlako baita ere etorkizuna. Orduan, sortu ditugu nolako lantaldeak gizonekin, komunitate oso polita sortu dugu, eta pixka bat informazioa, debaterako espazio bat eskaini, eta ikusi duguna da funtzionatzen duela. Beraiek ere galdera asko dauzkatela, eta zalantza asko dauzkatela praktika hauekin, eta badagoela horrelako intentzionalidade batez, helduagokoekin hitz egiteko eta esateko aizu, zergatik ez egin, ez? Eta zergatik ze gauza txar ekarri ditzake emakumearentzako eta zer egiten ari gara gure gizarteari, gure herritarrei. Orduan badago horrelako intentzionalitate bat gizonen aldetik ez aldatzerako. Eta bestalde ere saiatzen garena da, emakumeak ez, honezkero ablazioa sufritu duten emakume hoiei nahi izan ezkero, kontaktuan gaude El Kairoko klinika batekin, badaukaten rekonstrukzioa egiteko aukera, eta baita ere min hoiek behintzat zaintzeko aukera. Orduan, saiatzen garena da gastu guzti horiek kubritzen, El Kairora bideratzen, eta beraiei baita ere bidelagun bezala bertara joaten, kostuak kubritzen, eta behintzat eduki dezaten konsulta medikori. Eta, ez dakit baduzuen beste proiekturen bat hastea, baduzuen tokiren bat, antzeko egoeraren bat bistan duzuena, eta bertan ere lanketarik egin nahiko zenuketena. Bueno, oraingoz zentratzen gara Egipton, baita Irungo mugan ere, eta baita ere Espainia hegoaldeko bi mugetan Ceuta, Melilla eta Kanariasen. Orduan, ikerketak martxan dauzkagu, iruditzen zaigu proiektu bat planteatu baina lehenago ezagutu egin behar dela egoera. Orduan, lan egiten ari gara Irungo Sarearekin, ikusteko ea ze egoera dagoen, eta guk gure aldetik ere zer ekarri dezakegun, ez, plazara, eta beste aldetik ere inoiz ez dugu azten Lesbos, eta hor ere aktibo jarraitzen dugu, ikerketak martxan dauzkagu bertako errefuxiatu kanpamenduak ze violentziak azken finean ezartzen dituen bertako biztanleekiko ere hori ere hor daukagu.
Bai, hortik ere tira nahi nula, egia da askotan joaten garela Lesbos batera edo Ceuta eta Melilla batera, eta hemen bertan daukagula mugetako bat, heriotza gertatzen dien mugetako bat, eta zure herria bera dena, ez? Hori da. Bai, nik askotan eta askotan esaten dut, ez? Errestasuna daukagu kanpora begiratzeko eta kanpoan gaizki egiten den hori, ez? Kritikatzeko eta hortaz gogoeta egiteko, baina kostatzen zaigu, ez? Inguruan daukagun horreiri begiratzea. Eta Irunen hor dago adibide argia, ez? Non ezkero 9 hildako egon dira Bidasoa ibaian, eta ez dira hildakoak bakarrik baizik, eta egunero violentzia sufritzen da muga horretan, ez? Naiz eta guk azaltxuridunak ez dugun horrelako mugarik, hor zer dago, ez guretzako ez da muga, ez? Baina azalbeltza edo eta arrazializatoriko. Hoixe. Pertsonek berehala gelditzen dituzte jendarmeek eta ez diete pasatzen uzten. Rich people cross the border and the poor people cannot. Alright, yeah. Horregatik guztiagatik, Irungo Harrera Sarearekin ere kolaborazioak egin izan dituzu, ez? Zer dago hor egiteko, zer egin daiteke, zer egin dezake jendeak? Irungo Harrera Sarea egia esan oso mugimendu polita da, ze herritik sortutako mugimendua da, eta herriak identifikatutako behar baten aurrean, ez? Altxatu da jendea. Hortaz, hor beti dago zer egina. Azken finean Irungo Harrera Sareak egiten duena da, bertara iristen diren pertsona migrantei laguntza eskaini, bide lagun bezala jarri, eta informazio eman, batez ere informazio eman. Kubritu azken finean instituzioak egiten ez duten guzti hori. Gauza asko daude bertan egiteko. Beti eskertzen da arropa jasotzen bada edo eta mugikor bilketak egiten badira, ze pertsona askok behar dute gurutzatu baino lehenago beraien burua prestatu, ez? Eta bestela eta guztiz ere da informatuak egon, ez? Sare sozialak jarraitu, ze azken finean intzidentzia eta denok elkarrekin egotea horren aurrean da benetan balio duena. Eta, gertatzen den guzti horrengatik, datorren astean mugetako heriotza politikaren aurkako eta migrazio biktimei justizia egiteko mundu eguna antolatu da Irunen bertan, ez da? Hori da, Bidasoako zubietako batean, hala egingo da, elkarretaratzea egingo da, bertan elkartzeko argi esateko migrazioa eskubide bat dela, eta ez dela posible gure mugetan pertsonak hiltzen egotea alde batetik bestera pasa nahi horrekin, ez? Orduan, askatasuna izan beharko genukela mugitzeko, migrazioa eta zirkulazio librea askatasun dela eta eskubide dela. Hortaz, hori rebindikatzea eta baita ere memoria egitea, ez? Askotan bestela egunerokotasunak harrapatze gaitu eta garrantzitsua da gelditzea eta memoria egitea ea ze gertatzen ari den muga hauetan eta hil diren pertsona guzti horiei ere memoria egin. Kaioletan mugak jartzen. Aipatu bezala elkarretaratzea egingo da txaiaren 4ean 5:30, eta ahal eta nahi duena gertura ditu daiteke bertara. Bestela, zuekin Kairo erakundearekin berarekin laguntzeko modurikoa dago, zuekin kontaktuan jartzeriko edo? Guk beti gaude sare sozialen atzean eta preste edozein mezu edo zein laguntza edo zein gauza jasotzeko prest, baina egia da crowdfunding bat daukagula martxan, diru bilketa egiteko, azken finean aipatutako proiektuak martxan jarraitu alizateko, bai Egiptokoa, baita Lesboseko errefuxiatu kanpamendukoa eta baita gure mugetakoa. Eta bertara joaterik ez dakit badagoen zaporeakin bezala, ez dakit zuek ere horrelako, voluntariotzak edo antolatzen dituzuen?
printzipioz ez daukagu oraindik horrelako voluntariotza egiteko aukera, baina beti gaude prest iniziatiba ezberdinei irakurketa bat emateko, ikusteko ere bolondres horrek zer daukan emateko eta ziur badaukagula nolabait enkajatzeko aukera. Aipatu du crowdfundingan Malenek, eta hemen streaming bitartez jarraitzen gaituzuenok ikus dezakezue gofundme.com edo .com webunean, edo bilatzailean Kairos erakundea crowdfunding jartzen baduzu segituan aurkituko zu, lehenengo aukera bezala, eta bertan, 89 doaitza eginda dauzkete dagoeneko, azkenekoak, azken bizpairugun hauetan egindakoak, eta hortxe badaukazue zuen mezu dauzteko aukera, badira egindako diru eskintza anonimoak, beste batzuk euren izena jartzea erabaki dute, eta antxe topa dezakezue, esan da bezala, zuen ekarpentsua egiteko bidea, eta Malenek azaldu dizkigun hainbat proiektu eta hainbat violentzia politikon nolabaite, lausotzeko, erresago eraman arazteko eta pertsona hoien duintasunak nolabaite bermatzeko, zuen aletxoa ekartzeko aukera duzue, gofundme.comen, edota esan da bezala, bilatzailean Kairos crowdfunding jartzen baduzue, nahiko errexe topa dezakezue. Eta uste dut, June jarri den horpegatik, Malen, agurtzeko ordu daukagula? Bai ez, nik aipatzea mila esker hango mugak eta hemengoak honea ekartzeagatik eta egoera hauek bisibilizatzeagatik, nik ez bainituen, gauza batzuk ezagutzen, beste batzuk bai, eta suposatzen dut ere entzule asko egoera berdinean egongo direla, eta eskerrik asko egiten duzuten lan guztiagatik. Esker zuei. Zeru mugan bizi da beraz inonez, zuara heldu orduko urtu den alez, are erlojuetan jada ez dago, atzpuntarekin ere ez duzu atzemango, haize boladak bidea marraz, dezan utziko dugun asmaz, entzun orduko pasada xarma, esan orduko akabo. Norbaitek esan zizun beti da garai, norbaitek esan zizun beti berandu, Ferrarik gabe ualakaske, tximakairean dijoan zaldia. Iparra egoan dauka eta egoa berriz non da. Iparraldean edo are urrunago.
gara beti ordu zehatz-mehatzen maitale, baina tarteka gustatzen zaigu, gauzak hor justu bere puntuan abiatzea. Keep calm and bigarren kafea. Bosterdiak, puntuan, Julen, zuzenean, naiz irratian, bigarren kafean, etzen hausazko komentario bat egiten ari nintzena. Begiratu idazue biok, Junek eta Juleneko arraro xamar, baina banekien noran indoan, Pentsatzen dut. Idoia Dabilari puri-purian dauden telesaiak eskatzera, eta pentsatu dut, kantu goxo xamar bat egin. It's been a long day, baby. Eta zergatik, Julen, baina zinemaz eta telesaitaz hitz egin behar dugu, Idoia Davila hontan aditu izateaz gain, kamaragile, editore, irudi zuzentzaile ere bada, eta bere txuri balantze hori ez dago oso ondo orekatuta, Ez, Hor FN izeneko botitxoa baukazu. Eta zegartzen du, hau bikoitza B. Automatic white balance, ezin fiatu automatikoetaz. Baina horrela beharko du, ez dela sartuta, bilatzen duzu hor, ez dakit. Zuk gaur Idoia Davila irudian ikusi nahi duzu? Bai. Orduan automatikoan utzi. Idoia Davila arratsaldean. Arratsaldean. Ez egia da, pantailan, kamera nahiko lan hona egiten ari da, baina gero, streamingerako... Erruarire da orduan? Ez, streamingerako bidean horitu egiten da. Nik Idoia, hori xamari ikusten dut. Lasai, abiatuko dugu eta gero momentu batean altxako nahi Julen. Hor, barro, eman erdiko botoiari, erdiko hori. Osondo. Igual ninez eta urgentzia. Eman beraka hortak bat, abeste pasatzen den, beste bat? Beste bat? Segi beraka ematen, hau berde xamar dago. Segi. Hortxe ondo xamar. Hor arrai bat ikusu. Submarino automatiko jartzen. Pixkat beraka jarraitu ezkero utziko dizuzuri, oain eskubitara eman. Vale, eta horrein jetxi hori, ruleta erlojuen kontrako norantzan. Barduna, alrebes, bestaldeaka. Baiz Simpson bat bihurtu. Osondo, pasaintzea, pixkat gutxixiago. Hortxe nun bait, ez da? Bai, horbait. Horen, bai. Akaso ez digute argazkilaritza onenaren Oscar sarirako nominazioa emango, baina guk bai kontatuko dizuegu, Idoia kontatuko dizue, non ikus daitezken, aurrekoan gainera hau aipatu genuen, ez da ostiralean azastezkenan izango zen Idoia, aipatu nizun, ez horrengorako entzuleari kontatuko digu, non ikus daitezken, bolo-bolo dabiltzan Oscar nominatu izendatu horiek, eta egin dugu lantxo hori, batzuk ezingo dira, aipatu genuen bezala denbora luzez ikusi, baina badaude dexente batzuk baietz, ez? Garbienak dira aretoetan dauzkagunak, momentu honetan, film honenei dagokienez, izendapen hori jaso dutenen artean, oraintxe bertan tar daukagu, aretoetan, film honena, argazki honena, gidoi honena, eta, aktore honena ere, oso komentatu izan da, eta baita Avatar ere. Hor dago. Biak aretoetan tar filmari buruz, nahi aipatu gauza bat, ez da ikusi duzu nik, aipatu genuenean tar, zeri buruz ari zen da, trailerrata ikusita, ez da aipatu nuen edo pentsatu nuen, baino, torri zitzaidan burura, bazeukela arriskua oso begirada maskulinotik egindako pelikula izatea, eta atzean egon ziteken trasfondo izatea, emakume bat, arrakastatxua, arte munduan, orkesta zuzendari, erotu egiten da, noski, emakumearen oldadea, Zelanda berriko lehen ministroaren dimisioarekin edo alde batera egitorrekin ere egondan tesi hori ezotezen atzean egongo. Eta topatu dut sareetan beldur hori, baina pelikula ikusi dutenen kritikarik horren inguruan oraindik ez dut ikusi, beraz ez dakit. Baina hor dago osnorketa, ez dakit. Bai, egia da orain aipatzen dezula, izan daitekela, ez dakit nik ikusteko gogo handia dakat Idoiak aurreko astean hitz egin zunetikan, eta gaina komentatu dut zineaz, berekin hitz egiten lagun batekin, eta biak gaude gogotxua noiz zarpatzegun tarte bat juteko. Minuzek ere susmori hartu zen ioten edo arrisku hori. Ez, oain esan dezulazuk agian izan daiteke, baina ez hortan pentsatu. Nik beste alde batetik ikusten, ez dakit
askotan hitz egiten da ez, emakumei utzi bartzaigula mediokre izaten ere, eta pixkat gaiztuak izaten. Nik zentzu horretan ikusten dut, baina, bueno, bagerala pertsona batzuk, gure txuri eta beltzekin. Ikusiko dugu pelikula eta igual egin marko dugu alako mai ingurua. Txokolan jarriko ditu asteburuan denak zinera eta ikustera. Saioaren ostean, krosan batzuk ganez pelikula ikustea. Ojo! We want everything but what we've got. Batar eta batar ikusgai aretoetan, baina alpersiagoak edo ez dakit idoia, etxetik orain negu girontan hotza egiten duenean eta ateratzeko gogondirik ez duenarentzat, plataformetan ere badaude, batzuk horre, izendapen askotxo jaso dituztenak. Akaso nabarmenena, lehenengo aipatuko dugun hau, ez dakit, dena ondo frontean, edo ez dakit nola itzuli genuen lehenguan, All Quiet on the Western Front. Gazteleraz da sin novedades en el frente. Hau da, berririk gabe... Berririk ez frontean edo, bai. Bai. Alperrentzat edo, pixkate pasa zaien entzat, ez? Aretotan egon direnean, pasagintzaie eta orain ja plataformetan daude hauek, duela hilabete asko estrenatu zirelako. Esan dezuna, All Quiet on the Western Front Netflixen dago ikusgai. Gero Elvis ere badago, HBO Maxen. Nabarmenena Everything Everywhere All at Once, Movistar gehien ikusi daiteke. Honek 11 izendapen jaso ditu. Eta azkenik badugu Top Gun Maverick Prime Videon. Behar badau, ez dakit, rekorrido horretan sariena ez da oso aipatua izan, baino sekulako takillazoa izan zen, eta hortxe daukago oraindik ikusteko aukera. Eta kuriosoa da, ze baditu batetik oso izendapen teknikoak, soinua, efekto visualak, muntaia, artistikoagoa den abesti honenarena eta gidoi egokitu, eta gero film honenarena, beraz, pixkat denetarik ez, bezala hor bilduta. Bai, artistiko aldetik, hau da, gidoia eta aktore izendapenak ez dauzka, baina bai, nahiko borobia da teknikoki eta, merezita agian izendapen hori film honenari. Eta bestalde, Oscar sari dagokionez aipatu ditugun filmen artean, badaude batzuk badatozenak. The Banshees of Inisherin jende askorentzat oso ikusi nahi duen pelikula da, eta esango nuke, kanpaina indartsuari direla egiten, izendapenek ere babestu dute, ez, zinematan gurera iritsiko den estreno hau, eta otsailaren 3an, hori ostirala da, ez da? Ostiral honetan ikusel izango da. Honek ere izendapen mordo dauzka. Bai, 9 bat eta nabarmena da aktore asko izendatu dituztela. 9 sari horietatik 4 aktoreentzako dira. Eta beste bat zuzendariarentzat, beraz. Hor izenabizenak sari guztiek dituzte, ez? Baina, horrela, guretzako ezagunenak direnak. Pixat, izar sariak, ez? Aktore honenarenak, gizonezko aktore honenarenak, Colin Farrena, hau oso aktore ezaguna da, baina Brendan Gleeson ere esango nuke badela, ez? Iaia paper protagonista izan balu, izen dapen horietarako hautagai, Barry Keoghan eta haue biak gizonezko taldeko aktore honenaren izendapenean, emakumezko taldeko aktore honenean Kerry Condon, gero zuzendaritza Martin McDonagh eta muntaia, musika, gidoi honena, film honena, denetarik du. Otsailaren 3an aretoetan Euskal Herriko, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan behintzat zinema nagusietan ikusgai izango da. Esango nuke Ipar Euskal Herrian naiz zibili azken aste honetan handik, baina Hego Euskal Herrikotan behintzat denetan ikusi ditute kartelak. Beraz, esango nuke Euskal Herritar orok xamar zinemetan ikusteko moduko pelikula izango dela. Aretoetara dator, baina pixka bat aurrerago idoia edo datoz, beste, hola, 3 pelikula garrantzitsu xamar Oscar sari horietan ere enteratuta egon nahi duenak ikusi beharrekoak. Bai, badauzkagu, urrengo asteetarako zuzendaritzarako sari honenan izendapena jaso duten 2 film, otsailaren 10ean Steven Spielbergen The Fabelmans, eta otsailaren 17an Ruben Oslunen Triangle of Sadness, azkenean iritsiko da gure aretoetara. Eta otsailaren 17an baita ere, Women Talking, film honenaren sariaren izendapena eskuratzeaz gain, gidoi egokituarena ere jaso du.
Ez, The Banshees of Inisherin inguruan idoia bakarrik aipatu, Inigo aipatu du Ipar Euskal Herriko zinemeten ikusteko aukerarik baute den edo izango ote den, jada ikusliteke, hemen eren ikusten, eta biarritzen behintzat, eta Angelun ikusgai dago jada pelikula hori. Beraz, esango nuke, edonon eta Oscar saritako bultzadarekin are gehiago, ikusteko moduko pelikula, ia haue guztiak ere. Baina badaude beste batzuk, gehientsuenak dagoeneko plataformetan daudenak, idoia, bueno, bakaso, ez dakit, zinea zehatzago bilatzen dutenak, animazioan, dokumentalean, atzerriko film honenaren sari dagokienez, beste hainbat dagoeneko saretan ez barkatu plataforma digitaletan ikus daitezkenek. Bai, behar bada igual beste ziklo bat jarraitzen dutelako, ez? Beste herrialde batzutako filmak direlako, ez direlako Hollywoodekoak, baina askoia plataformetan ditugu. Horietako bat da Argentina 1985, atzerriko film honenaren izendapena jaso du, eta Prime Videon ikusi daiteke. Gero horren barruan ere badugu izango litzateke animaziozkoa, daukagu Guillermo del Tororen Pinocchio, hau Gartxotek aipatu zuen, ustete Guillermo del Tororen azela. Bai. Animaziozko film honenaren izendapena jaso du, eta Netflixen dago ikusgai. Gero badaude The Sea Beast eta Turning Red ere. Lehena Netflixen eta Turning Red Disney Plusen. Ikusgai daude animaziozko film hauek ere. Eta bestalde badauzkagu pare bat dokumental ere, Fire of Love Disney Plusen eta Navalny HBO Maxen. Hau denak plataforma digitaletan, baina beste bat aretuetan aipatuko duguna, Puss in Boots The Last Wish, idoia. Bai, hau da El gato con botas. Arrakastaria izaten, jendeari asko gustatu zaio, ez aurrei bakarrik. Eta, bueno, izendapen hori jaso du animazioan, eta animazioa gustoko duenarentzat, aukera ona da, eta aretoetan dago oraindik. Eta plataformetara iritsiko da ostiralean filminera, A House Made of Splinters. Bai, hau dokumental honenerako izendapena du. Eta All That Breathes HBO Maxera iritsiko da otsailaren 7an, kategoria berdinan. Eta daude beste pelikula batzuk hemen oso interesgarriak iruditzen zaizkigunak, edo behintzat nik horitako bizpairu baditute ikusteko agendan, eta batzuk aretoetan, besteak plataformetan, esaterako aretoetan, baino dagoeneko hiriburutatik urrunago areto batzuetan egongo dira hiriburuetan, baina akaso ja ezain beste, herri txikiagoetara edo iritzen ariko direnak. Adibidez, After Sun, dagoeneko aspaldi ipatu genuen idoia, bat dira aste batzuk gomendatu zenigula, eta aretoetan pasa ditu denborak, ez? Areto gutxi batzuetan, oraindik ere badago, eta hori esan duzuna txikiago batzuetan, herrietan eta oraindik ari da buelta hori egiten. Eta, bueno, izendapena ez du jaso film honenarena, baina badu horrez, Paul Mescalen izendapena aktore honenaren paperean. Eta baditugu horrelako beste bi kasu, The Whale eta Living. The Whalen badadugu Jesus? Brendan Fraserren. Brendan Fraser. Eta Livingen Bill Nighy. Eta nabarmentzakoak iruditu zaizkit. Gero aktore lan horrengatik ere izendapena badu Blondek, eta hori ez dago aretoetan, baino Netflixen dago ikusgai. Eta azken bi, eskainiko dizkizuegu, eta pakean utziko zaituztegu, baina iruditzen zaigu eskertzekoa dela, egin dizuegun lan hauz, bestela, erotzeko ere bada batzuetan nahi duzu jakin, pelikula hauek, besteak, bueno, hemen dauzkezue, The Batman eta Bard of Falls Chronicle of a Handful of Truths, esango dugu. Bai, The Batmanena ez da asko aipatu, baina baditu hiru izendapen, ez dela gutxi azkenean, eta bueno, hor badago HBO-n ikustuko aukera. Eta Bardorena, izendapen bakarra du, orain ahaztu egin zait zein den, baina inarriturena da, eta bueno, festivaletan izan zuen horrelako jartzuna, eta naiz eta izendapen asko ez dituen, bakarra du, aipatzeko modukoa, eta jakin dezazuen, Netflixen ikusteko aukera duzuela.
Ze zaila den, batzutan, zerbait topatu nahi duzunean, eta ez denean nahi bezala agertzen. Nik Bardoren izendapen horren bila egin ditut azken, segundoak esango dugu, baina ez dut behar bezain azkar topatu. Argazki honena uste zela. Bai, argazki honenan saria. Bai. Ba, hortxe honen nominazioa laburpen txikitsu bat egingo dizuegu, tira. Film honenen artean, Tar eta Avatar aretoetan. Aldiz, All Quiet on the Western Front, esan dugun dena lasai frontean edo, Elvis, Everything Everywhere All at Once eta Top Gun Maverick, hauek plataforma digitaletan ikus ditzakezue dagoeneko, ezkarasiko banan bakoitza errepasatzen, bilatu bestela eta ezpadituzue lagun bat eskatu, denak ere gaur egun izatea ez da erresa. Eta aldiz, aretoi dagokionez, dagoeneko ostiraluntan estrenatuko da The Banshees of Inisherin, The Fabelmans datorrena ostiralean izango da, 2 aste barru izango dira Triangle of Sadness eta Woman Talking. Bestalde, dagoeneko ikusgai Argentina 1985 Prime Videon Guillermo del Tororen Pinocchio, The Sea Beast, Turning Red, Fire of Love eta Navalny, hauek plataforma digitaletan, Pushing Boots, The Last Wish, katu botaduna, edo el gato con botasen animaziozko lana o aretoetan duzue, eta plataformetan izango da datozen egunetan, bai A House Made of Splinters eta All That Breathes. Eta bestalde, guretzate interesgarri direnak eta hortxe botako dizkizuegunak, aretoetan dituzue After Sun, The Whale, Living eta Babylon, Netflixen Blonde, HBO'n The Batman, eta baita Netflixen ere, aipatu dugun azken hau, Bardo, False Chronicle of a Handful of Truths. Did I disappoint you? 14 minutu arratsaleko 6etarako denbora tamainan neurrira proposatu behar dizkizuegun 3 lan hauek aipatzeko. Lehenengoa ostiralean filminen estrenatuko den pelikula bat, El Agua izenekoa, Elena López Rieraren lana, eta tira, basango nuke bai Kanen eta baita zinemaldiko zabaltegi sailean idoia nabarmendu duten eta nabarmendua izan den filma, ez? Bai, Elena López Rieraren lehenengo film luzea da, eta oso harrera ona izan du. Ikusmira berriak prestakuntza egonaldi programaren parte izan zen 2018an, beraz, Tabakaleran garatu zuen filma López Rierak. 1651, Riada de San Calixto. 1683, Riada de San Calixto. Goya sarietarako 2 izendapen ditu, datorren astean ez, urrengoan izango dira, ez, okerrez banago Goyak, eta zuzendaritza berri onena eta aktore errebelazioaren izendapenak ditu. Otsailaren 11an izango dira Goya, izango da Goya sarien gala hori, beraz, bai, 2 aste barru. Espera. Verdad eso que dicen de tener... Rocío Mesak eta Carla Simonek egin duten bezala, Sekaderos eta Alkarraz filmekin urrenez urren, landa eremura edo sorlekura bueltatzen da López Riera. Historioa Alakanteko herritxo batean kokatzen da, eta Ana 17 urteko neska, ama eta amonarekin bizi da, jendeak mesfidantzaz begiratzen duen etxe batean. Todo va a salir bien. Espera un poquito más para llevarte mi feliz. Anaren etxean ez da gizonik bizi, eta horregatik errezeloa diete herri tradizional honetan. Eta historia kontatzen denean uda da, eta ekaitza bortitz baten ondorioz herria zeharkatzen duen errekak gainezka egin dezakela iragarri da. Eta herriko mito batek dioenez, emakumeak predestinatuta daude uholdeetan desagertzera. Ura jeloskor jartzen delako. Hementxe, Elena López Rieraren lan hau, filminen ikusgai izango duzuena, ostiraletik aurrera, El Agua, badauka ez, drama usain puntu bat, pelikulak berak, baina ez dakit trailerrak noraino erakusten duen, ez dakit noraino konta ezakegun, kontatutakoarekin behintzat usain hori hartzen zaio zidoi. Bada, askotan erabili izan dudan coming of age bat, baina pixkat errealismo magikotik. Beraiantzako oso benetakoa delako uraren mehatxu hau.
eta benetan sinisten dute mito matxista honetan, ze azkenean bada ura jeloskor jartzen da emakume hauek maite mintzen direnean edo eta urak hartu egiten ditu. Bada, mitoa bera ere kontrol sozialerako eta kasu honetan kontrol matxistarako erramita bat. Bai, hori da. No, you're not. Who says we're not? Sit somewhere else. Now, if I've done something to you, just tell me what I've done to you. Aipatu dugu zinema guztietan, Euskal Herriko txoko guztietan ikusgai izango den pelikula. The Banshees of Inisherin. Bueno, honek ere badu. Ez kaminetxeti baino dramatik behintzat bai. Eta bestelako oso estilo batean, askoz pelikula handiagoa esango dugu, interpretazioak ere, Oskarretarako bidean, eta tira, konta eguzio dian, nondik nora, The Banshees of Inisherin, joan den astean izendapenarekin zertxo baita aurreratu genian entzuleari, baina sakonago murgilduko gara. Hemen dugu tragikomedia bat, badelako tragikoa kontatzen dena ez, baditugu bi lagun, Patrick eta Colom, eta Colomek egun batetik bestera erabakitzen du Patrick ja ez duela gustoko eta ez duela bere laguna izan nahi. Eta horregatik tragikomedia ez, baduelako sortzen direlako horrelako egoera komiko batzuk, baina egoera berez ez da bat ere barregarria, nahiko tragikoa da, askotan ruptura erromantikoak ikusten ditugu, baina lagun arteko rupturak ere gogorrak izaten dira. Eta hau da pairatzen duena Colin Farrellek film honetan. 17th century. Who? Absolutely no one. Yet we all remember the music of the time. Everyone to a man knows Mozart's name. I don't, so there goes that theory. Gainera, Martin McDonaghek berriz elkartu ditu Brendan Gleeson eta Colin Farrell, In Bruges filman egin zuen bezala. Eta, duo ikaragarria osatzen dute, naiz eta batek ez duen bestea gustoko. We won't call it quits. We'll call it the start. Badator, hemendik galdetu digute, noiz? Jungo naiz. Aftersun Antiguon dago, Antigu berrin Donostian, esan digu, entzule batek, eharra lana idoia, eta gorkak jarri digu hemen, ikusi nun Antiguo berrin atzo, Lobo Feroz, ze ona. Gorka, plazerra, zinemarekin gozatzen ari balin mazara, azken egun hauetan. Eta guk azken minutuei heltzeko, 3. proposamen bat ere, ekarri du idoiak, hau ere aretoetan estrenatuko da ostiralean, eta, nok atekabindu izena. M. Night Shyamalanen azkeneko lana dugu hau. Zuzendari honek ekarri dizkigu The Sixth Sense, Signs, The Village eta The Happening bezalako filmak. Seguruena baten bat denek ezagutuko duzu. Bai, zoritxarrez, askotan itzulpenekin erresago, The Sixth Sense, 6. zentzua, ez da egite, el sexto sentido bezala ezagutu izan dugu Euskal Herrian, ez da egite, Ipar Euskal Herrian itzulpena frantzesera jasoten zuten, baina tira, 6. zentzua edo, Signs, The Village, The Happening, nire lehenengo osnarketa idoia, pelikula honek, lehenengo biztadizuan, trailerrean, ez dirudila beste haien girotik egindako pelikula bat, eta bapatean gertatzen dela. Datorrela pelikula ez eroso xamar bihurtzeko moduko girotxoa edo. Bai, badu beste estetika bat, ez? Bi aita oporretara joaten dira, alabarekin, lasai-lasai egotera, basoan galdutako txabola batera, eta bapatean agertzen dira lau ez ezagun, eta baitu egiten dituzte txabola horretan. See, the four of us have a very important job to do. In fact, it might be the most important. Familia hori hautatua izan omen da mundua salbatu edo kondenatuko duen erabaki bat hartzeko, eta lau ez ezagun horien misioa da erabaki hori hartzera behartzea.
Eta Paul G. Tremblay idazlearen The Cabin at the End of the World eleberrian oinarritu da Shyamalan historia gustatzeko. Historia honekin Bram Stoker saria eskuratu zuen Tremblay, beraz, espero dezakegu historio interesgarria. Bram Stoker saria oso garrantzitsua da beldurrezko fikzioaren munduan, eta Shyamalanek berak eskuratu zuen 1989an El Sexto Sentidorekin. To make a horrible decision. If you fail to choose. Urte batzuk igaro dira, orduz geroztik, baina badirudi puripurian ez dakit, baina behintzat maila hartan ez, olatua bezala gora eta bera, berriz ere olatuaren aparrean datorrela, zuzendaria. Bai, lehenengo reakzioak diote, Shyamalan bueltan dela, eta bere film honen artean kokatu daitekeela Knock at the Cabin hau, eta 2002ko Science filmetik egin duen honena dela esaten dute. Eta egia da azken urtetan Split eta Glass bezalako lan erakargarri batzuk egin dituela Shyamalanek, baina berriz maila hori ez digu erakutsi, beraz, ikusiko dugu ea bueltatzen den. Bestetik izan dute crescendo etengabeko bat dela pelikula Idoia. Lehen aipatu dugu ez, oporretara doaz, bi aita, bere euren alabarekin, eta abia puntu eroso hortatik azten da gauza pixkat korapilatzen, eta korapilua gero eta estuagoa, eta gero eta tentsoagoa, eta gero eta bizigaitzagoa bihurtzen dela, ez da? Bai, eta gero ez dakit egingo duen, baina Shyamalanek beti egiten duen gauza bat da, plot twistak jartzen ditu bukaeran. Espero ez diren horrelako erderaz esaten zaio giro de guion. Bidoi ez, gidoi bira edo, azken orduko. Bai, eta zinemaren munduan pixkat meme ere bilakatu da, bere twisterako joera hori. Hementxe Knock at the Cabin bestalde ikaragarrizko kastinarekin sortutako pelikula Idoia, eta, generoaren maitale direnentzat oso gomendagarria dirudien lana. Bai, aipatu nahi dut Dave Bautista kastinan dago, eta oso lan interesgarriak aukeratzen ditu lan egiteko, eta sortu du hor bere karrera aktore moduan, eta ikusteko modukoa hemendik aurrera egingo duen. Bai, izena esan duzunean Googleen bilatu bari izan dut, eta batean egin dut, egia da, badakit, bai. Zurekin heldu esputik gorreutxi goizero esnatu nirekin. Tira, Idoiak ekarri dituen 3 proposamen hauek, aurretik hainbat bota dizkizuegu, baina El Agua filminen ostiralean bertan aretoetan, The Banshees of Inisherin, eta aretoetan bertan, ostiralean hau ere, beste estilo batean, Knock at the Cabin. Idoia da bilozkudun, eskerrik asko, eta laiztera arte. Laiztera arte, agur. Junezuk zen maiztasunarekin egiten duzulo? Nik, nola zen maiztasunarekin egunero. Zu Julen? Egunero. Baita nik ere, baina egunero ez, gauero abesten du Sara Zurzak kantu honetan, eta kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa, eskerrik asko, denei txalo zaparra honengatik egin dudan lotura honekin. June Romatet Ibarguren, datorren astelener arte, edo akaso lehenago hemen ikusiko dugu elker. Bai, urrengo arte. Urrengo arte. Julen Goikoetxe Arbegozo, zu bihar zatoz? Uste du baietz. Gauero lo egiten ikasten baduzu baitza. Eta bihar ez, baino etzi asteazkenean Sara Azurza dator gurera, elkarrizketa akustikora, tartean kantu hau eskaintzera, gauero. Eta gu bagoaz bihar plazer baduzue arratsaldeko 4 eta 5 hementsi izango gara, orain naiz irratian azken ordua eta informazioaren arirako tartea, Egoi Belategiren eskutik, beraz gelditu hor eta jakin zertan den mundua eta zertan den gure herri txiki hau. Izan ondo bihar arte!
Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian.